pertsona hau, norba, badakizu, ez? Joseba da, Joseba Sarrona India. Euskal idazlea, olerkaria, itzultzaile, pentsalaria, olerki eta narrazio laburren hainbat liburu idatzi ditu, eleberriak eta saiokereak bai. Pots bandako kidetako bat izan zen, Milagro horren partaidea, mirari bat izan zelako. Hirurogeita hamarreko hamarkadaren amaieran, 80ko hamarkadan kartzelan sartu zuten, eta gero, denon posarako, 1985an, ni autobusean nindoala euskaltegira, jakin duen, iez egin zuela kartzelatik. Eta 31 urtez bizi izan da erbestean. Duela bizpahiru urte Euskal Herrira bueltatu zen arte. Josebak ez du aurkezpeni behar, nahi duzunean, Joseba. Igazibili nintzen lan konkreto bat egiten Ermuko mutil batek, bere burua hil zuen mutil batek utzitako testuekin, ezta? Eta mutil Marcos Jimenosan, da gaztetxeko Ermua badakizue historia berezi izan duela azken hamarkadetan espiritu Ermua termina dago. Bera gaztetxeko mutila, ekako ikaslea, irakaslea izan zen, horri bil izan, herriko euskal mugimenduan Eibarren, musika egiten zuen, eta nire ustez utzi du lan oso berezi bat hitz-jokoekin, literatura ludikoaren alorrean, ezta? Palindromoak utzi ditu, 2000 palindromo edo euskerazkoak, utzi ditu kalamburrak, hitz asmatuak, eta gauza asko. Eta mutil horren lanarekin bueltak ibili naiz, da ibili nintzen igez, eta azkenean atera zen liburu bat, 101 palindromoen ingurukoa, ez da. Baina, konpartitu nahi dut zuekin, lan horrek, iradoki dizkidan ideia batzuk, konzeptu batzuk, eta hola. Mutil honi, justo Miguel Ángel Blanco hilda gero, eskizofrenia diagnostikatu zioten, sanatoriotan egon zen, eta orain 5 urte bere buru hil zuen, ezta? Eta, bipolarra izan zen, eta bipolartasun horrek ematen zion, sormen kapazitatea handia, egun batzutan, aldi batzutan, da tristura eta desastrea beste denbora batzutan, ezta? Eta, mutil horre honek sugeritutako ideiekin, eta pixka bat, esplikatuko dizuet zera. Eta hasi nahi dut, konzeptu batekin, hau ez da Marcosena konzeptua, soziolinguistikaren hasierakoa da, baina Marcosen bizitzan ikusi dut konzeptu hau errealitate bat bezala, ezta? Eta ikusten dut konzeptu hau beharrezko gure egoera soziolinguistikoa esplikatzeko da, eskizoglosia, ez da egiten entzun duzuen inoiz. Einar Hauen deitu zen soziologo amerikano jatorriz noruegoa zen, da bazuen hizkuntza txikiekiko sensibilitatea, nahiz eta soziolinguistika estatu batuetan egin. Eta orduan, asmatu zuen eskizoglosia konzeptua deskribitzeko erlazio asimetriko hizkuntzen artean. Normalean horri deitzen zaio diglosia. Lehen Katalinek aipatu dau diglosia konzeptua. Baina diglosia da
konzepto soziologiko politiko bat, hizkuntza bi bat desorekan daudenean, bat nagusi, bestea dependiente, eta, konzepto soziologiko eta politiko neutro bada, ezta? Baina nire ustez, konzeptu horretan falta da gauza bat, eta da, bai, hor badago bikoiztasun bat, badago asimetria bat, baina asimetriaren parte ahulak badauka egoera berezi bat hizkuntza nagusiko hiztunak ez daukana. Eta horri, Einar Jauen horrek deitzen zion eskidoglosia. Aspiratuta diglosiaren bigarren espazio horretan dagoen hizkuntzak arazo itzela ditu politikoak, soziologikoak eta psikologikoak ere bai. Badauka identidad escindidu bat, eta eskizoglosia deitzen zen. Eskizoglosiaren ondorio, eskizoglosia konzeptuarekin ustez esplikatu daitezke gu ditugun debate eta asko, eta aurreritzi asko, eta zer asko. Lotza, ni duela bilabete joan nintzen Eskiulara, nire gaztetako lagun bat Eskiulakoa zen, eta hilda dago, da joan nintzen kanposantura, bere izen ikusten Eskiulako hilerrian, eta emakume bat zegoen garbitzen hilarria, eta galdetu nion, ia nun zegoen nire lagunaren kanposantuan, eta emakume horrek esan zidan, ez zekiela euskeraz. Eta ez dakizu euskeraz? Eta ez, eta frantzesez hitzein genuen, baina agertu zen laster beste emakume bat, eta hasi ziren euskeraz hitz egiten. Eta egoera tipiko bada, nire gazte denbora baserritarrena, besteena, erderaz egin beharra, ezta? Dagun normalean, nire uste dut eskidoglosiaren arazo, normalean ez gara usartzen, bat emati euskeraz egiten, pentsatuz, euskeraz ez dakiela, ezta? Eta daukagu, ezin dugu hizkuntza normal bat bezala erabili, naiz eta Euskal Herrian egon, ezta? Salbu eta Azpeitien egon, edo lako Leitzan, eta baina badago eskidoglosia ditu nire ustez, oso hartzen du, eskidoglosiare konzeptuarekin nire ustez esplikatu ditezke realitate asko bizi ditugunak, bat esateateko beste ejemplo konkreto bat ipintzeko, da nire semearekin eukin dudan eztabaida bat, eta igual zer ikusia dauka zuk esan duzun hitz egiteko formarekin, nire semea da ze talde dago Iruñan, txilmafiakoen laguna da, egun baten goizeko lauretan egin nintzen etxe sentidunen, da txilmafiakoak zeudenan pasilloan. Baina nire semea hitz egiten du, hartu doitura hitz egiteko puntoa, eta perpausa, puntotik puntura. Da komara arte euskeraz hasten da beti, gero esaera zer bat anuntziotako ematen duen esaera bat esaten du, edo porke, edo ya tu sabes, edo hori, erderaz, koma subordinada euskeraz egiten du, esalde nagusian klima zera erderaz, eta ni urduri jartzen hau, zen ustez, hartzen nahi, baina ustez eskido identitate problema bada, hizkuntza ze problema iruditzen zain niri, eta esaten diot, Mikel, hitz egin edo euskeraz,
edo erderaz biak ulertzen ditut, zuke oso ondo egiten duzu, baina hitz egin hizkuntza batean. Eta arazoa ez dago hor. Arazoa da, berak, hori esan nionean lehenengoan, esan zidan, baita, ezin dut berbein gure dote moduan, ezta? Eta jakina aldozula berbain gure dote moduan, baina ni esan aldotzut niri hizkuntza baten egiteko, nahi duzunean, baina baten. Eta baina hori, eta zergatik, eta hori, mundu guztiak egiten da horrela, esan zidan. Eta bai, baina mundu guztiak bai egiten duz gauzak, niri igual guztietan egatezen. Holan hasi ginen eztabaidan, baina gaina zertarako hitz egin behar duzu hola, da esan, askatasunagatik esan zidan. Askatasunagatik. Eta orduan, nahi planteatu nahi dudana da, hori da nire ustez gaia, ezta? Ia hori askatasuna den, hizkuntza ez da jakina denona dan gauza bat, aldi berean inorena ez da komunismoa errealizatuta dagoen espaziola zer bakarraz, da gauza bat denona, inorena ez da, partikularra, deno daukago eskubidea, baina nire ustez, hizkuntzan isladatzen dira realitate oso fuertea bizi ditugunak, ezta? Eta nire ustez hori da sintoma bat, da kolonializazio estremo baten sintoma bat, ezta? Eta orduan, ni nago batez ere, ni nago bakoitzak nahi duen moduan hitz egitearen kontra. Baina bai, hitz egite forma hori libertade moduan eta erabaki aske moduan interpretatzearen alde. Zen ustez hori da, errealitate baten sintoma eta analizatu behar dugu bizi dugun errealitatea. Eta nire ustez, hori, errealitatea da, eskarela gizarte normal batean bizi, ez dugula hizkuntza erlazio normala izan, ez dugula hizkuntza erlazio normalak, ez ditugula, eta gainera hori gaudela, eskizoglosia moduan definitu daiteken egoera batean, ez da? Egoera patologikotzat hartu daiteken zera, ez da? Da azken urtetan areagotuan irustez, hainbat faktorengatik euskaldunek, nire ustez galdu dugu, azpeitean igual baliteke, baina nego naiz espazio monolingüe bat ezautzen nuenik, Bermeo, ni orain joan naizenean, euskera da hizkuntza bazterreko bat Bermeon, eta leku gehienetan. Eta praktikamente euskaldune galdu dugu hizkuntzetan oso importantea den gauza bat, monolinguismoa. Munduko jende gehiena monolingua da. Espainiako idazle guztia monolingua dira. Beti ari dira multikulturalismoa eta aniztasuna hori, eta realitatea guztiz kontrakoa dena, monolingua absolutua dira. Da ez dute sekula irakurtzen novela bat beste hizkuntza batean. Eta ezautzen dituzte munduko hizkuntza guztiak, espainolaren bidez. Irakurri dute poesia arabea, poesia judua, poesia Faulkner, Joyce edo Balzac, baina espainolez. Euskaldunak galdu dugu monolinguismoa eta gaude kondizio politiko eta soziologiko oso larrietan, situazioen ustez kolonial tipiko batean. Ni soziologia ikasi nuen gaztetan da 40 urtetan egon naiz esaten Euskalduna ez dela kolonia, guri erakutsi ziguten tonteria bat,
eta zan kolonia izateko urgazia egon barzala bitartean. Ezta? Derecho internazionale kolonialismoen definizioa horreta da urgazia egon bar dela ze urgazia. Euskaldunen egoera soziolinguistika eta historia soziolinguistika da kolonia tipiko batena. Da sintomak ere, adibidez nire semeak egiten duen hori bilinguismo simultane hori, bilinguismo arraro hori, osea, esaera berean sartzea bizkuntzak ustez bizkuntzaz, baina karga signifikatibo guztia espainola daukanean, da nagusi esaeran espainola jartzen denean, hori da gertara kolonial tipiko bat gertatu dena kolonia guztietan, eta gertatzen dana Marrokozen, eta Ameriketan da Karibean kriollo deitzen diren hizkuntza guztien sorreran dagoena, da sustituzio zerba da. Bueno, baina hau eskizoglosia pixka bat esplikatzeko, eta horretan, nik egingo dizudan proposamena dena dela ez da estilo horretako soziologikoa edo psikosoziologikoa, baizik eta hizkuntza sormenari begira, ezta? Eta Markosen nik kontatu nahi nizuen, egoera horretan, eta ermuan, eta foro ermua sortu zen giro berezi horretan, hori analizatzekoa da, baina beste gai komplikatuagoa da. Markosek aprobetxatu zuen giro hori hitzak sortzeko, da lenguajea sortzeko. Da egiten zuen gauzetako bat, jokuetako bat, zen kalamburra. Kalamburra badakizu ezer dan. Esaera bat, joko linguistiko frantzian asko ebelina, esaera behera esatea interpretatu daitekena modu diferentean. Esate baterako, esaera bat esango dizuet euskeraz. Erabili zutelako lorea da. Ezta? Oin esaera bera esango dut eta ulertu espainolez. Erabil izutelako lorea da. Erabili zutelako lorea da, euskeraz. Elemento soinu berdinekin, erabil, Bill, amerikano bat, Bill Douglas, izutelako lorea da. Erabili izutelako lorea da, ezta? Baina Markosek erabili bihurtu zuen ariketa hau, ariketa bilingüe hori desarrollatu zuen, eta beste esaera bat, beste kalambur bat, berea, da euskeraz, ase artea, ire artea, adi ariote dira, berazan gaztetxeko mutil bat, pintadak egiten zituena, grafitiak, marrazkiak, abestiak, eta hori, artista bat, inor kasurik egiten eziona, ezta? Orduan esaera hori dauka, ase artea, ire artea, adi ariote dira, baina sanatorioan egoten zen, gero, eta krisi aldietan, eta zaintza behar zuen, eta esaera bera esango dut, espainolez ulertzeko. Ase arte, aire arte, adiario te dira. Ezta? Erizainak edo medikoak. Orduan, mutil honek, bilinguismo, gure bilinguismo batean normal estan horrekin, eta asumituta, zerak, desarrollatu zuen sormen bat kalenburroen bidez, zera berak hizkuntza batetik eta bestearekin jokatuz, nire ustez, esan naiz karratuak, ez da?
hizkuntza berak egiten zuen, hizkuntza biak ez bakarrik alanbur bidez, esaera bera, sekuentzia bera eta bi hizkuntza bakoitzean esan nahia daukana, baizik eta gauzak nahazten, ezta? Esate baterako, bera badakizue irakurtzea gaztentzat batez ere komplikatu egin dela, ezta? Kostatzen zaiela irakurtzen, zaharrei ere bai, eta bera dauka esaldi bilingüe bat, eta esaran esaten du, leer, euskeraz nola da, leerrez irakurrar. Ez? Bai. Eta, bueno, bau eskizoglosiaren aipatu nahi nizuen, ezta? Ba hori, nire ustez analizatu behar dugu gure hizkuntzaren egoera, oso fuerte dago, eta esan nahi nizuen, aipatu nahi nizuen beste gauza bat, eta da, koseriu, linguistika ikasi baduzu bat ematek, ikusiko zenuten Norman Koseriu deitzen den linguista rumano bat, oso aspergarria. Eta, baina nik orain ikusi dut aukera, bere eskema bat, berak eskemak egitea gustatzen zitzaion, norma eta sistema eta habla eta bereizten etori, eta nire uste oso interesantea da, egiten zuen eskemetako bat. Beti normalean ipintzen zen, ez dakit, hau esate baterako, hau norma da, hau norma da, hizkuntza baten norma, gramatika, ortografia, fonetika eta altxor literarioa do, norma dau, eta sistema, hizkuntza horrek ematen dituen posibilitateak izango litzateke hau, ezta? Eta orduan, normak beteko lukeia sistema guztia. Da normatik kanpo geldituko lirateke oso gauza gutxi, ezta? Eta nire uste oso euskerarekin batez be oso importantea da azpimarratzea eskema horretan norma holan baldin bada sistema dela askozaz handiagoa. Batez be norma daukagunetik euskalduna pasatu dugu 1000 urte normari gabe, eta norma daukagunetik normara nahi dugu erreduzitu euskararen hizkuntzaren posibilitateak, ezta? Eta ez dut astirik garaitzeko igual gero hitz egiten dugunean zera, baina esan nahi nuen hizkuntzaren sormen kapazitateak itzela direla, ezta? Eta norma txikia dela, sistema itzela daukagula, ze eskizoglosiarekin nahaztuta, debate pila bat dauka izaten dira Euskal Herrian absurdoan nire ustez, dialektoak normaren kontra baleude bezala, edo gauza kontrakoa balira bezala planteatzen da. Holako eztabaida pila bat izaten dugu, eta nire ustez hori sormenaren partea desarrollatu behar da. Eskerrik asko, Joseba.